Ongi etorri txirrindulariak web saiora. Gaurkoan Euskal Selekzioei buruz hitz egingo dugu. Baina lehenago goazen errepasatzera asteburu honetan zer gertatu den Euskal Errepideetan. Eta asteburu honetan batez ere protagonista izango dugu Txumal itzulia, kadete mailantzako estatu osoan egiten den itzuli bakarra eta honetan oso interesante egon dana. Goi mailako antolakuntzarekin eta goi mailako partaidetzarekin kadetek 3 etapa izan dituzte, Erandio, Leioa eta Berangon, eta bukerako irabazlea Ismael Rodríguez izan da. Baina irabazlea baino, nabarmen nahi dugu bertan egon den maila, Euskal Herriko txerrindulariek estatuko beste hainbat txerrindularekin lehiatu ahal izan dira, eta pizkanaka ikasten joatea zer den itzuli bat, nola lehiatu, eta benetan elkarkirolak elkarteak egiten duen esfortzua kadetei goi mailako antolakuntza bat eskaintzeko, txalotzeko da. Frantziako txapelketekin hasiko gara, hauek Epernay inguruan ospatuko dira. Epernay, Frantzia ipar ekialdeko hiri bada, txanpainagatik ezaguna, eta bertan hainbat euskal txerrindulari izango ditugu afizionatutan, eta gogoratu Frantzian afizionatutan maila urte guztitako txerrindulariek parte hartuko dutela. Hau da, ez dagoela adimugarik, beraz afizionatu mailako edozein txerrindularik parte hartu dezake. Bertan, batetik, Akitania Berriko selekzioarekin, Patxi Dartaiet izango dugu. Patxi, pasaden astean, bertako Akitaniako txapelduna izan zen, bigarren urtez jarraian gainera, eta bera selekzioarekin jungo da. Bestaldetik, Gari Lañet izango dugu, Saur Joyason afizionatu taldearekin. Garik aurten egiten ari du bere lehenengo urtea talde honetan, eta maila oso ona ematen, talde oso ona da, iaz txapelketa irabazi zutenak. Eta, Gari taldearekin lehiatuko da, eta saiatuko da taldeari laguntzen txapelketa irabazteko. Eta bestaldetik, Dorian Fulon ere izango dugu txapelketetan, gogoratu Dorian txerrindularitza egokituko txerrindularia dela, baina errepidezko lasterketan ere hartzen du, eta maila oso onarekin, eta horregatik txapelketara joateko aukera dauka. Baita ere, profesionaletan txerrindulari bakarra izango dugu Euskal Herritarra, gogoratu Goman Zikar frantziarra txerrindularitza utzi berri duela bihotzeko arazo batzuengatik, beraz Euskaldun bakarra, edo Euskalduna dan Cyril Barte izango da txapelketetan bere taldearekin, B&B Hotels taldearekin, eta bertan izango dugun Euskal Herritar ia bakarra, zebera berez beharnokoa da, baina ia Euskal Herritar hartzen dugu beti hemen hasi dalako txerrindulari modura. Eta bestalde, Lanuntzian Espainiako txapelketak ospatuko dira, bai 23 urte zazpikoentzat eta bai eliteentzat, bai emakume eta gizonetan. Txapelketa hauetan, bi euskal selekzio izango ditugu, batetik Nafarrokoa eta bestetik Euskal Herrikoa. Baita ere, emakumeetan eta gizonezko profesional eta elite mailan taldeka arituko dira, eta bertan gure elite eta profesional txerrindulari guztiak izango dira, eta baita ere emakumezkoetan gure txerrindulari guztiak izango dira, noski, Bizkaia, Sopela eta Laboralkutsako txerrindulariekin. Beraz, batetik errepasatuko dugu 23 urte zazpikoetan ze txerrindulari gizonezko izango ditugun. Batetik Nafarroako selekzioarekin txerrindulari hauek izango ditugu. Lizarde taldetikan, Igor Arrieta, Unai Esparza, Mikel Retegi, Unai Aznar, Diego Uriarte eta Jon Gil izango ditugu. Cajarrual RGA taldetikan Adrián Los Arcos, Laboral Kutxa taldetikan Ailea Etxelaza eta Iker Mintegi, eta Telkom taldetikan Miguel Azkona. Txerrindulari hauek izango dira Nafarroako koloreak defendatuko dituztenak, eta benetan Igor Arrieta favoritona dana, Unai Iribarrekin batera, eta baita ere, hauen artean Igor Arrieta, Unai Aznar eta Diego Uriarte arituko dira erlojupekoa lidiatzen. Eta esan dugu Igor Arrieta favoritona da, baina bere aurka batetik katalanak noski, batez ere Marc Rustain eta Pau Mikel egongo dira, baina baita ere Unai Iribar Euskal Selekzioaren gandik, eta bere izango da Euskal Selekzioak gidatuko edo Euskal Selekzioaren lidergoa eramango duena. Euskal Selekzioan izango ditugu Unai Iribar, Joseba López, Iñigo González, Xabier Berasategui, Iñaki Díaz, Andoin López Abetxuko, Imanol Álvarez, Xabier Isasa, Julen Arriola Bengoa eta Oier Aldama. 10 txerrindulari, Nafarroan bezala, eta 10 txerrindulari hauek selekzio bakoitzeagatik, favoritoak dira, batez ere Igor eta Unai, baina
blokeak oso indartu daude. Nahi Aznar Euskal Herriko txapeldun bilakatu berria da. Joseba Lopez Julen Arriola mengoa girotik datorrela, Xabi Berazategi giroan gauza oso onak egin dituela. Maila oso oneko txerrendulariak ditugu, txapelketak lehiatu nahian. Euskal selekzioari dagokionez, bi txerrendulari izango dira erlojupekoa lehiatuko dutenak, Andoni Lopez Abetxuko eta Xabier Ezaza biak ere girotik datozenak. Baina txapelketek beste hainbat lasterketa izango dituzte, beste baterik nesken txapelketak izango dira, gogoratu neskak taldeka aritzen direla, ez selekzioka, eta 23 urte zazpikoak eta eliteak eta profesionalak batera arituko dira, eta egia da profesionaletan, aukera gutxi ditugula, nahiz eta Eider Merino eta Santi Esteban indartsua bilen dabiltzaten, batez ere kiloari begira, agian ez dira favoritoak, favorito hau izango dira Movistar taldeko txorrendulariak, eta baita ere noski Mabi Garzia, iazko txapelduna, baina batez ere 23 urte zazpikoetan aukera honak izango ditugu, batez ere txerrendulari batekin, Idoia Eraso, orain arte Espainiako kopan eta Euskaldun txapelketan maila oso ona eman duen txerrendularia, baita ere aukera honak izango ditu Sopela taldeko, talde bizkaitarreko Ines Kantera Espainiarrak, eta biak ala biak arituko dira seguruna lehio hortan ez txapelketa irabaztearren, baina bai 23 urte zazpiko txapelketa irabazteko hautagai nagusiak ikusi ditugulako jada profesionalekin inkluso maila oso ona ematen. Eta profesionalei dagokionez, eta ja bukatzeko gure errepasoa txapelketei, betiko taldeak izango ditugu noski, bai Movistar, World Tour mailakoa, eta baita ere Euskaltel, Carpharma eta Caja Rural. Movistar beti favoritoa da, World Tour mailako txerrendulariak dituelako eta taldea bera World Tourrekoa da, baina gogoratu behar dugu bai Euskaltel, bai Caja Rural eta bai Carpharma kompetizio bloke oso potentetatik datoz. Txapelketak gogorrak dira, baina ez dira bereziki gogorrak, bukaera ordekan da, eta seguruna bukaerara talde txiki, baina ez oso txiki, 20, 30, 40, inkluso txerrendularietakoa iritsiko dela, mendateak daudelako, baina ez bereziki gogorrak, beraz seguruna gizon askar batek irabaziko dula, txapelketa, baina ez sprinter untza, pentsa dezaket Julen Irizar, Mikel Aristi, Enrique Sanz, Jakaso, Luis Mas, olako txerrendulariek aukerak izango dituzte, beraz, nik uste batez ere txapelketak ez diala hain errazak izango Movistarrentzako, ze bloke potentea eramango du, eta, bere izarrak eramaten baditu, batez ere Alejandro Valverde, oraindik ere egurra ematen dabilela, aukera onak izango dituzte aurren ibiltzeko, baina beste taldeek batez ere Caja Rural, Carpharma eta Euskaltel, eta Espainiarrak dian beste World Tour mailako txerrendulariak, gauzako zuzail jarriko dizkiotela Movistarri beti izango dela arerio nagusia eta lasterketa kontrolatzen saiatuko dena. Eta hau izan da dana, sorterik onena gure Euskal selekzioarentzat, edo selekzioentzat noski, bai Bernai eta bai Lanuzia onena eman dezatela eta ikurriña goi-goran eraman dezatela. Eskerrik asko zuei gure bideoak ikusteagatik eta ondo segi.